Aniztasun funtzionala duten pertsonen autonomia eta bizitza interdependentea sustatzeko eredu berri bat bultzatu nahi dugu EH Bildutik. Helburu horrekin, bizion aniztasuna plan estrategikoa osatu dugu. Horretarako zaintza publiko eta kalitatezko sare bat sortzea proposatzen dugu, pertsona horiei bizi kalitate hobea izan dezaten behar dituzten laguntzak eskaintzeko. Izan ere, aniztasun funtzionala ez da finkoa. Arina, dinamikoa eta etengabe aldatzen da, eta batez ere, pertsonak bere inguruan dituen laguntzen mende dago, pertsonaren berezko muga funtzionalen mende baino gehiago. Asko dira, dirulaguntzak, arreta goiztiarra, bizitzeko errekurtsoak edota bestelako errekurtsoetako egoiliarrak, baina hainbat zerbitzuetan itxaron zerrenda luzeak dira, eta lurralde desoreka handiak daude. Egoera horren aurrean, plazak handitzea, errekurtso berriak eskaintzea eta bestelako bekuntzak planteatzen ditugu. Plana mamitsua da, baina besteak beste honako proposamenak egiten ditugu. Balorazio prozesua azkartzea eta horretarako langileen kopurua handitzea. Arreta goiztiarra, hobetzea, plaza berriak sortzea, bai eguneko zentroetan, baita bestelako errekurtsoetan ere. Eguneko arretazko zentroak berrikustea. Laguntza soziofamiliarraren sare berria sortzea eta lan eskaintza diversifikatzea. Berritasunaren artean dago bizibide arreta hori sustatzeko bulegoa. Laneko aholkularitza zerbitzua eta atseden programatarako etxebizitza pilotoa sortzea. Funtsezkoa baita, zaintzen duena zaintzeak ere.